irakurri egin behar dut. Lehenengo mailako bertsolari, hainbat sari lortu dozuzanak, 1000 finaletara iritsi bebai, zuk sortutako talde batzutan be abeslari, komiki, antzerki, zein zinemetan gidoilari, marraskilari fina be basarala entzun dut, tarteka idazle be ibili zara, zerbait falta jat? Zuri ez dakit niri bai, ondino gauza dizente. Zer ez dauna Iturriaga? Bueno, ni izen holan galdetu eskero, zer zara nire erantzun holan ziur bakarra bertsolari da. Gidoilari, bai, izan daike. Baina holan bat galdetzen da bienien edo umiei ikastoren esatetzien zura itxe zer da. Zuk esan bertsolari eta listo. Beste gauzak azaltzen ez da hain errez. Baina, bueno, horra ipatutako batzutan, bai jendien kursiño txikile, beste batzutan handi jauek, eta, bueno, oroar sorkuntzaz lotutako gauzak. Horretara, Jonas, igual bertsolari dinosu zure burua bertsolaritza daukazula, batez be. Igual hori izan leike danaren erroa, ez da? Gero, gainontzetik etorri diran beste lanen, lantxoen proiektuen, ez dakit, ondorio, ez? Bertsolari izatea. Azkenean, sorkuntzagaz lotuta dago, eta berbekaz lotuta dagoz danak. Marraskilari izateaz hori kenduta, beste danak berbak dira. Bai, berbak dira, baina oso ezberdina da bat eta beste. Hori zehazte guztetzen jatez, bertsolari gehienoi beti beste zerbaitetan gabizenean edo aritu garenean galdera hori etortzen da beti, ez da zer mesede bertsolaritzak. Bai, dana dauz sorkuntzakin lotuta, berbagaz lotuta, baina oso disiplina ezberdina die. Gidoi bat idazteek eta bertsotan eikiek ez duko, zango nuke, ez duko loturarik espada, berba, edo hor dauela, ez da, edo kreatibidadie. Baina bereiztuko nuke esan nahi dut, ez da bertsolari izateek ez da besan nahi automatikoki hori, landu behar dan alor bat da, eta enuke esango bata bestien ondorio dala, bai, sorkuntza edo kreatibidade mundu hori bai. Hori da nire mundua ez bakarra, baina, bueno, lan behin nire ogi bide bihurtu dana. Bueno, eta gidoilari, hainbet pelikula begin izan dozuz, hainbet antzerki, Igor Elortzagaz beragaz alkarregaz ibili izan zarie, non manejatzen zara komodo hau? Bertso munduan, ala gidoi munduan? Bueno, bertso munduan, azkematen nik laster 45 urte beteko doaz, eta esan lehike plazan 16 urtetatik nabilela, orduan eremu ez seguruago, zezaio bakotxa erronka bada, ez da, baina, bueno, neure burueri onartzetzet esati hori badaki dela egin. Gidoi gintzan, ibilizanaz, zinerako edo animazioarako, bueno, zinerako, bai, telebistan, eta azken aldezen batez be komiki munduen eta antzerki gintzan. Erosoago, bertzotan, konfiantza hori badeko dalako. Beste danetan, ikasten. Ikasten sentitzen dut, ikasten nabilela, ikasteko asko deko dela, bertzotan bai, baina, bueno, ja, ibilbidea luzeagoa da, ez da. Gidoi gintzan lan, adibidez komiki gintzan, edo beste, bueno, antzerkikoen bai, beste, askoz lan, antzerkien kasuan, askoz lan kolektiboagoa da, edo nidekoan esperientziatik dala beti Igorrekin eta lotuta 3 antzerki taldek elkarrekin egiten du esan proiektu batzutara. Direla, Deja Vu, Panpin Laborategia, Arte Drama, garaibaten Lepetite, Depein eta gaur degun asut dana. Eta horrekin egin dugu, Zerrautzak, Frankoren Bilobari Gutuna, eta oin gabiz beste bat prestatzen, ez? Kasu horretan, adibidez, gidoi gintza lana oso kolektiboa da. Ez da bakarrik norberaena, talderekin batera egiten da, ezberdina da. Komiki gidoia, askoz lan individualagoa da. Animazioko edo zinerako egin dudanean, baite beti zuzendariarekin eskuz esku bakoitza uniberso bat da, eta horretako batak be esango nuke bertsolaritzarekin ez dagoela inongo zerikusirik. Zuk be, zuretzako be mundu hau, sorkuntza mundu hau, askok farandula deituten deutzie, azkenean ez dutza farandula izateari usten, antzerki, zine, telebista, gidoigintza, bertsolaritza. Zuk be uste dozu edo zuk zure burua be ikusten dozu errusiar mendi kate baten sartuta be bai?
Bai, bueno, lehenengotain farandula definitzekotan niri lanari dagokionez, izango litzake bertsolaritza, ez da? Bestea oso ordenagailu aurreko lana da, bueno, ez bakarrik, ez da? Zorionez, jente ezagutzen duzu, antzerkiko hori dinamika beste bat da. Errusiar mendia esan nahi baduzu bizibide moduan, zalantzarik barik, ja urte batzutatik ona nik ezin dut eta enaz bizi nire sorkuntza lanetik bakarrik. Errusiar mendi da, alde hortatik neko bizimodu miserablea da, sorkuntzara dedikatu nahi baduzu. Eta bertsolaritzara dedikatu gura baduzu, batzutan emoten dau, derrigor bertso txapelketetan egon behar dozula, derrigor eskaparate horretan egon behar dozula, jentea zugaz akordatzen jarraitzeko, gainontzeko plazatara itzeko, txapelketak agian, ez dakit eta hori zuk esango duzu, elikatzen dauelako, hori danik daukadan mintzat ikuspuntuaz, txapelketak elikatzen dauela, gero gainontzeko urtean zehar asteburu plazarik plaza, emongo dozu zan bertso saioak zuk, holan ikusten duzu? Ez, hori ez da erabat holan, eta badoz datuek hori holan ez tala azaltzen da benak. Nik neure zera personaletik esan nahike nire txapelketarik onena edo emaitzarik onena bintzat, 2005ko Euskal Herriko txapelketa izan zen. Ordutik nire saioko puruek bera baino ez da behin. Ez da faktore bakarra, bada garai konkretu baten arreta handize erakarten dauen mugimendu bat, baina ez da faktore bakarra. Zorionez, alde batetik, eta zoritxarrez edo esan degun alor pekunariotik, gure deitzaile nagusia oso herritarra da. Herritarra, bertso eskolak, elkartiek, euskal elkartiek, kulturo elkartiek, badau baita instituzio edo udal edo jai batzorde edo aspektu hori. Baina saio gehienen antolatzaileek ezagutzen dago bertso mundua. Beraz, berak aukeratzen dauz bertsolarizek hori da beste goza bat oso ona dana, oso alde hortatik oso demokratikoek gara. Demokratikoek bezain tiranua izen lehikela, normala da, jendiek badekoz bere preferentziak, bere gustoak, eta inkluso beste bizitzako alor batzutan gertatzen da moduen ikuste dut hain momentuetan antolakuntza ere muen bebai, hainbat urte eta gero antolatzaile aldaketa bat gertatzen da bilela. Beraz horre dakar, normalki bertsolari aukeraketa ezberdina. Eta era berien, azkenengo urtietan, eta hori azken argitaratu da inkesta soziologiko horretan agertzen da, saio kopurua ugaritu da eta batez be saioen izateko modu, espezializatu die, badauz hainbat motatako saioek eta tanak ez da bez konpartitzen publikoek, esan edo. Urtien zier bertso plazetan askoz jende gehiago biltzen da, bekeko final baten baino. Baina oso plaza gutxik pasatzen da urtien 500 zaletu edo entzuleen kopuru, ez? Orduen, txapelketak, foku bat die, garrantzitzu die, ezin daukatu horrek jendea jartzen dauela publiko orokorraren begitan, baina ez da erabaki horra, erabat, ni 2013 gehiago txapelketetara, jarraitzen dut dei batzuk eukitzen. Hori galdetzera ninduan, zuk erretiro hartu duzu txapelketetatik? Bai. Behin betikoa? Bai. Esan lehiken neurrian. Zan erot, izan duzuz sartu urten batzuk, ez da? Bueno, sartu urtenak Bizkaiko txapelketan. Sartu urten bakarra, urte bat hartu gendu Igorrek eta biok libre 2006koa izan zana beste proiektu bat prestatzeko. Uste 2008an bueltatu nintzela eta gero gehiago nintzen joan. Eta Euskal Herriko txapelketatik 2013an izan zen azkena. Baukazu horri jagokonez arantza txoren bat hor sartuta? Zelako hori bez. Hor, txapelketen inguruan zabizela Fredi Paia kritikoa izan zen, ez? Txapelketan zirkuituetatik erretiroa hartzera baki ebanean, zuk behantzera egin dozu, horregaitik egin dozu, edo sekeroan zaitu erretiro hartzera eta plazaz gehiago osatzera? Ez, nik, txapelketak aztertu lehikez, hori beste erantzun bat izan lehike, nire kasu ez da izan hori, txapelketa oso exigentea da.
prestatzen, ardura, exigentzia handia dau, baldin eta zure helburuek badie, nire kasuna adibidez, Euskal Herriko txapelketetan, izatezan, ia finalera sartzen zen, ez? Presiño handize dau garai hortan, gauza onak bebai pilo bat, esan nahi dut, ez dakit, lehia bat dau, batzuk aurrera doiez, bestiek atzera, eta aurrera egin nahi badozu, gogorra da, baina esan nahi dut, bota bai. Eta gogor egin behar dozu beste bertsolari batzuen kontra? Badago basoko lehia hori? Ez, esan nahi dut, zeure emaitzan araberako da asko. Hombre, egize da, besti txarto egiten badabe, zu hobeto zauz. Baina bertsolaritza ez dut esango danik lehia bat elkarren kontrakoa. Ez da hori, baina oso exigentea da, beti ez da ondo urtetan, eta nik ulertzen du, jende askorentzat, neuretzako bai gogorra izan da, eta kitxo esan eba momentu baten ez. Hori da bat, behar bada Fredin zera horretan, beste irakurketa bat egon, ez dakit zein dan konkretuki. Berak esaten eban, berak karrera bat egin dauela, bere asmoa edo helburua txapela lortzea zala, eta ez eukala zentzurik karrera hori egin ebanean, beste berriro karrera berean, ikasketekaz lotuta imaginatu, unibertsitate karrera bat egin badozu eta amaitu badozu, azken txapela lortu badozu, ez daukala zentzurik barriro matrikulatzea karrera bera egiteko ez da. Hori izan bera arrazoia. Ja, ez dakit bere ikuspegia da, eta holandanik ez dut ikusten txapelketa karrera baten moduan, txapelketaro barrizten da, lehia, esan nahi dut batzutan esaten da, ez dakit nork txapela kendutzen, ez txapela inork ez dut kentzen, nik aspaldi da, baina irebazino esan Bizkaiko bi, eta urrengokoek nire ez duzten kendu. Beste txapel bada lehian jartzen dana. Barria da, ez da zure etxera txapela kentzen ez da. Hori da. Eta gero, ez dakit nik konpartitzen doaz, igual gauza batzuk edo, baina existitzen da bertsolaritza txapelketatik kanpo are gehiago bat, ez txapelketatik kanpoko bertsolaritza existitzen da, astebururoko plaza hori, eta hor badauz gauza gehiago moduek asko. Txapelketan parte hartu, zein ez. Eta hori da egin behar dana. Egin behar dana nahi bada, esan edo, gauzak egiteko lekuak eta hartuko dauzen entzulea edo salea besango nuke badauela. Orduan egin behar dira gauzak egin eta ez dakit beti dan hori uste dut txapelketari egosten jako zela bebai ezin personal asko, eta nahi kasu honetan Fredi buruz. Bertsolaritza, zorionez, oroar da movimentu bat oso bizirik dauena, danetariko eskaintza onartzen dauena, eta are gehiago normalki bestelako oikotik aparte, gero eta gehiago oikotik aparteko, demagun, noiko bertso jaialdi, bertso afari, poteo... Formato diferenteak sortu direla igual, ez? Eskertzen eta oso ondo integratzen dauzen uniberso bat da. Asko espezializatzen da bilena, bestalde hori dala ikerketa soziologikoan agertzen dana, interesgarria. Espezializatu, esan gura duzu, bertso saio gai konkretu baten inguruan jarduten diren bertso saioak? Bueno, gaia baino formatu konkretu batzuk, publiko konkretu batzuk, ez dakit hor dago adibidez, ez da kasualitatea saioa, baina badoz esan daigun zirkuito batzuk, gaztiena, izan gaztetxe edo beste inguru batzutan, garai bateko nagusi izan, adibidez jaialdi formatu esango neuke, nahiko, ez esango krisian dauenik, baina ez da desde luego jende gehien batzen dauen, ez? Dau gero eta saio txiki gehiago, danen artean jende gehiago batzen dauena, haundi bakanak baino, ez? Hori ona da, uste dut, baina bertsolariak kontutan hartu behar dauela baita, bertsolari moduan hasteko oso ona dala bertsolaritzaren ezaugarri bat izan da beti, saio mota ezberdinetan jarduten ibiltzea etengabe ez da. Malgutasun hori, ez? Claro, asko ikasten da, eta nik uste dut hori ondino. Aldaka hori izaten jakitea, ez da? Bai, eta, beti... Jo, baina, ez hori bakarrik nahi, nik imaginatzen dut,
gai guztietara, formato diferentetara, eta bertso saio formato asko diferenteak dago zala esan duzu, hori argi dago eta ikusten gabiz, baina gero norberako bertsolariak imaginatzen dut, eta nien ez bertsolaria, oso bertsozalea baina ez bertsolaria, eta niri harritu egiten hauena da, jakin behar duzuela, ez bakarri formatu konkretu batera gokitzen, baizik eta edozein gairen inguruan jantzita gomarko duzuela, egunkariak lehidutzen pasau harko duzu eguna. Zoritxarrez, zorionez, ez da egite, ezin dut hori egin. Nik uste dut hori dela beste topiko bat, hau da, hombre. Baina zerrekin, galdetzen dutzu aktualitateagaz lotuta dagoan gai baten inguruan, Kurdistango egoera superpolemikoa eta agertua telebista guztietan, eta zu kasualidez ez era enterau. Bueno, ostras, batetik normalkista izaten hain komplejo, ez da. Esan nahi dut, agerikoago edo presentago dauzen gaiekin izaten da. Eta berbada bertsolarien arazo nagusia ez da hori. Baina egia da, adibidez, nik topiko da dau esate ez da, baina bueno, familia auki gendunetik eta sozialan esan da, autoelikatze horri dedikatzen jakon denbora tarte asko murrizten da ez. Eta auki izan dut beldur hori, ez da, batzutan hori eta lana eta abar eta eltzen zara saio batera eta ostra. Ze pasau da munduen, ez? Igual bidien hasten zara, ia harrapau behar namez esena gaur ramen ez. Ez dut uste hori da nik arazo nagusia, gehiago da, berba da, hor zehar evidenteago eta presentago dauzen gai batzuen inguruan ia hausnarketarik egin dozun. Eta iritzi finjorik daukasun ez da? Iritzirik badekozun, fijoa dan, ez dan. Nik uste dut, benetan hori dala gehiago eta ez Siriako gatazkan dauzen bando ezberdinen noren alde kokatzen zaren. Gehiago dira, igual, gertuagoko gaiak, ez beti errezak, igual, zure burua kokatzeko, eta ezakita adinen kontu bada, baina gero eta komplexuagoa da, ez da? Indala, nik gaztetxoan nintzenean, oso garbi neukan zer zan behar neban. Baina esan daik igual bertsolaritzak, edo ez, esan duzun horreaz, ez da gizar pentsatu, bertsolaritzak zure personalidadea, zure iritzia bebai lantzen laguntzen daula, zuzeu ezagutzen laguntzen dago bertsolaritzak? Zalantzari barik, hori zalantzari barik, ez bertsolaritza bakarrik, imaginetan du, kasetari batentza berdin dela, zalantza barik, eta ni ja personalki, lehen esan dut, 16 urtetatik, laster 45, nire bizitza bertsolaritza barik ezin dut imaginatu, ez? Ez vitalki, ez intelektualki, ez duda barik, hori bai. Oin txapelketen presiñotik kanpo, por cierto, zenbe sari irabazi dozuzan, ez dakit, eta ez dut uste hori importantena da, nik? Baina zein izan da bereziena, jaso dozun saririk bereziena? Bueno, etzan konkretuki, bai, sari bat euki, niretzako egun gogoan garri bat izan zen 2005ko Euskal Herriko txapelketako finala, buruz-buruko jokatzera iritsi nintzen Andoni Gainaz, bigarren geratu nintzen, nire postu gogokoena ez da zazako? Gogokoena, oituten, emeste txapelketatan igorrekin ibilita gero, beti bigarren. Oikoena ez da? Baina, egun hartan, hauxe da nik lortu alneban zerarik onena. Baina, batez egun hori gogoen duko, Bekeko lehenengoko finala izan zen, Bekero joan zen lehenengo aldia. Andonirekin, Andoni, ez dago esan beharrik ezer Andoniri buruz, eta batez eukin aben txambaitzela, egun guztien ibilintzela oso gustora bertzotan. Errez eta disfrutatzen. Hori ez da erreza, edo zein azte burutan, are gehiago, hori, pasau deizatzule, Euskal Herriko final baten, zora garritzen. Eta sari jazlotute, betu, hori behi bada, sari berezi bat, eta holan aipatzeko Bizkaiko txapelbi badeukoaz, baina bigarren geratu nintzen, eta sari bat euen, eta injustu nire arte horretako irakasle batek diseinatutako sari bat zan. Eta oso ideia poli bat eukena zan, bigarren geratu izen garenok, hartzen gendun eskultura txiki bat da, eta eskultura hori, urrengo 4 urtien bigarren geratzen danari, gero pasatzen jako, eta zuri motetzu erreplika txikiago bat. Eta iruditu baten oso politetan, nik oso maitien deukuan, Xabier Lakaren eskultura bazan. Orduen sarilez, betu hoxe aipatuko nuke. Eta Donostin emon eutzuen sari bat,
esala berez izan berzan saria, zer gertatu jatzun hor? Txoritxo bat kontatu beste. Bai, hori xeleberri izan zen. Hori izan zen, 1993ko Euskal Herriko finala, nire lehengoko finala, 19 urtetxo baz. Eta ez dakit zenbagarren geratu nintzen, 5. edo ez dakit. Baina niri tokatzen jaten, niri ez, Arabako Foru Aldundiri tokatzeiakon niri sari bat emotie. Nunbait Arabako Foru Aldundiko ordezkari hori eskudutzi joan zen. Eta elkartekoek, zoruen pare, gara jartan Donostiko belodromoen egiten zen, joan ziren ondoko Santi jatetxera, hartu abienan hango etxekuen zilarrezko esteizetako bandeja bat, Arabako Foru Aldundiko ordezkari hori ez dakinik lotzatuta edo ez, igozan, emosten hori. Eta ezen zer esan? Zu, hau eskontza bateko bandeja. Emosten esku eta hori, eta gero hartu naben iganatzen behir, eta hor irudiren batzuk egongo diz, esaten. Zein nintzen irakurten da alako, zuen egun nien, eta ze, txiste txar da, hau. Hori ez da txarrena, hori pasauleik, erakunde bati hori pasatzi ez da oso txukune. Txarrena da, esabila, lasai ze etorreko jatzu, jasoko dozu benetako sarize, eta nila espero naben Arabar Errioxako ardoka batzuk edo zer etorreko jatela, gaur arte. Aiba? 1993-tik, gaur gauz 2019. Gaur arte, hau ikusten badago baten batek, gogoratu dituzela. Akordoko da. Bai. Bueno, eta beste kontu bat, bada bertsolaritza eta politikaren arteko harremana. Oin gainera txapelketatik kanpo zagozala, agian iritzea emoteko lasaiago egon genzeinke. Zer ikusten duzuzuk? Horrek eragin izan dauzelako eztabaida batzuk, ez da? Bai, kontua daia galdera zein dan, ez? Nik gogoratzen dut, etxe honetako goiena atariari aspaldia aitortu dutzon Xabier Euskitzek, bertsolaritzak nazionala izan behar badu, ideologia orotarikoa behar duela izan. Ez dakit zu horregaz adosa jozan, edo ez? Bertsolaritzak nazionala izateaz neku eduko. Gaur egun bertsolaritza nazionala da, are gehiago elkarte nazional bakarretako bat izango da gurie, eta bertsolaritza probintzi denetan dauz. Ideologia denetariko bertsolaritza egoti oso ona izango litzateke, zalantzari barik. Oso horrekin zer esan nahi dan, hau da, demagun Bilbon gauz grabatzen hau, ez? Pepeko bertsolaririk ez egotea pena bat dala, adirazen nahi bada adibidez. Oso zaila da, ulertzen Pepeko bertsolari bat egotea. Alderdi bat. Baina ez da zuen errua, ez da? Euskararen, nire ez, desde luego. Claro. Ez. Baina hori logikoa da. Euskararen eta Euskal Herriaren kontra dagoen alderdi bateko zale bate oso arraro izango litzake. Ez ezinezko. Horren alde gotea. Eta bai, bertsolaritza eta politikaren histori hori oso gai erabilizia izan da urte askotan. Ideologia bakarrekoa ginela nagusi, eta nik hau gainerako hienan beste behin Igor eta biok egin genuen elkarrizketa eta botana ben oso ikuspegi murritza dala eta normalki dator sektore instituzionaletik beti, horri buruz gero beste zozer zangot, pentsatzie ideologia danak direla alderdi politiko guztiak. Hau da, horren zabaltasuna edo estutasuna horren arabera hartzea. Ze, hartuko bai egonke kultur mundua oroar, seguru asko, oso eskumako jente gutxi topauko dugu. Ez du esaten eskerreko jentez beteta dauenik, baina eskumako oso jente deklaratu gutxi topatuko dugu. Eta hau, lehen hau esan dago, zergatik? Ez esanik ez guri modoko kultura minorizatu baten. Ez da horako dirurik, hortik hasiko gara. Eskumako jendie oso pragmatikoa da, bere denpora inbertitzerako orduen eta dirurik ez dauen lekuen ez diez hartzen. Hori hor dau eta hori historian holan da. Negozio egondan lekuen, bai, jakine. Hau da, negozio dauen lekuen eskuma beti dau presente. Izan kultura, izan errepidiek edo nahi dozun leku, ez?
Eta gero bestie, aztertu beharko dunkena da, zeni horren ekatu nau, esan diguzen gauza behar da moden, ezkerra bertzaleko simpatizante asko egon gara bertzotan, bai hori horrela da. Aztertu beharko litzake behar bada, zergatik egondan simpatia hori be bai. Eta bueno, gure historiaren azkenengo 50 urteek, ez? Baina joño, eta erakundietan entxufaute dausen kulturgintzatik pasaudan jende guzti horren artien, zein da arko ideologikoa. Ze, bueno, aurkezten dana, aldardi baten izenien, eta lortzen da, eta hori biztakoa da. Eta euren asesore guztien artean, zein da abanikoa. Bertsolaritzaren baino zabalagoa da, nire gainera honetaz kontuetaz nekatu naz. Kultura da, eta Euskal Herriko kulturan lanean ari garen kultura minorizatu baten, egin behar dena da, egin. Egin. Hainbeste kritikatu beharren egin. Ez, betu, kritikatu da izela nahi da biena, baina hemen bakoitzan non dauen ikusten da. Eta batzuk dauz leku baten, eta beste batzuk dauz beste baten. Nik espero dut, eta ikusiko dugu, inoiz ez egotik beste aldien. Ni badak zein da nire lubakiz eta dau, sorkuntzan, kulturan, hizkuntzan, herrian. Eta ez dau bulego baten, nik urte osuen irebaziko dana bertzotatik hilabetien irebazten, eta mundu horretan, orduen, eta egin nik ez dekote egindakoaren edo nazena inori justifikatu beharrik sentitzen. Bestiek baldin badeukie edo ez badeukie, gure mundua da, dabiltzanen mundua eta ari direnen mundua. Ez adierazpen edo desioetan dabilenen mundua. Hor, aipatu gurako nokez beste hainbet kontuzugaz, solasalditxoak ez tozku askoz gehiagorako mongo, aipatu gurako nukez zazpi eskale, Gutautarrak taldeak sortu zen duesana, por txerto, Gutautarrakek gitxi iraune ban nire gozamenerako, asko gustatzeiatan eta disko bat atera zen duen, baina nik uste zuen helburua be hori zala, ezta? Bai, zazpi eskalerekin berdin egin genuen, bai, gure... Eta hori Igor Elortzagaz. Igor Elortzagaz eta Josu Zabalagaz. Noski, Josu Zabala beti presente eta zuen arimane horre sustatzaile handi. Baina Igor Elortza aipatu dugula orain, eta beragaz lehen be aipatu duzu, hainbat gidoi beragaz egin duzuzela, txapaldizkarirentzako oindala hilabete batzuk, aste batzuk egin genduan beste solasalditxo bat, izan zen Patxo Telleria eta Mikel Martínez aktoreakaz. Eta zergatik aukeratu gendua esan horrek biak solasalditxo horretarako, lehenengoz bi personagaz egiten genduana. Ulertzen genduelako, aktoreen inguruan berba egin behar bagendun, Patxo eta Telleria aipatu behar bagendun, edo Mikel Martínez aipatu behar bagendun, biak elkarregaz, tandem artistiko baten moduan ikusten genduan, ez da? Ez dakit bertzotan, Mikel Martínez eta Patxo Telleria aktore munduan dirana, bertzotan Igor Elortza eta Unai Iturriaga otesarien tandem hori. Izan gara, ia dinkide gara, Igor ni baino urte bat gaztetxo hobe da, Durangarra gara biok, Bertsoskola berean, gure txapelketetako ibilbidea oso lotuta gonda horre proiektuok be bai. Egize da, azkenengo urtietan oso gutxi esan guro, tanden hori herrizek alkarri ikusten dugu bestela, ez da? Beste lagunek, kuadriakoek eta dana garelako. Baina ez da oso aukeratu, irakurketaren batein beko dugu horretaz. Baina bai, izan gara, oin egiz esan gaur egun plazan, ez dugu hainbeste edo asko koinziditzen. Baina bai, batez be, gero Josu lotuta horretan proiektuetan, eta bai, gorri zen da, eta da, bideide bat, honetan saltza guztietan, ibilbide, bakoitza bere ezaugarriekin oso antzeko badeko, nik uste dut, gauza batzuk begiratzeko modu ebe bai, eta gero batez be beste, hain erreza ez dana ikasi dugu elkarregaz lan egiten. Ez da oso erreza, ez lagunak izen da, ez jardun berien ibilita, ez? Eta nik uste dut ikasi dugula hori egiten. Bertso plazan, ez hainbeste. Baina ia, oixe, zuek alkarregaz lan egiten eta bertzotan aritzen ikasi duzu moduan, gu jarraitzen dugu zuekaz
alkarregaz edo separauta badabe, baina zuekentik ikasten, hona diturrega eskerrik asko. Eskerrik asko zebei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin ja. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.